Hor daude, alderdi sozialistak behin eta berriz iragartzen dizkigun lorpen sozial guztiak. Beraien herrietara bideratutako milioi batzuk besterik ez. Udal hauteskundeak gertu daudela nabaria da, eta antza Partidu Sozialista herritarren interes orokorra sakrifikatzeko prest dago, horrek Portugaleten, Irunen edo Barakaldon moskinen batzuk usten baldin baditu. Horrek politika desprestigiatu egiten du. Euskal Herria Bilduren irudiko politikaren balioa jendartearen interes orokorraren defentsan oinarritzen da. Horregatik, lotsagarria iruditzen zaigu aurrekontuak negoziatzeko modu hori. Zikina delako nire udalak, nik neuk kudeatzen ditudan udalak lehenestea edo aurrekontuen helburu bakarra horiek izatea.